pasean dugu final nagusia, bikotekako final nagusia, Zerpai Aizkolari txapelketa nagusiko bikotekako saioa. Eta, ba, bueno, Aizkolari guk geuke antolatutako txapelketa da, ba, federaziontik kanpo, eta ba, momentu honetan txapelketarik nagusien aguretzako, ez, bikote maian. Finala barikuen da, gaueko 10:00, Azpeitin, Izarraitze pilotalekuen, eta bikotea ezagune da, ez? Gertukoa, askoitikoa da, txikia laugarrena, eta ba, beragaz ez harriten tokaunez, ez? Beste txapelketa batzuk jokatu dugu zekarrekin, txapelen bat behira bazi dugu batera, eta orduen, ba, ba, bueno, ilusio berezi betitun dozte beragaz jokatzea, ez? Azkenean, ba, espaldiko lagune, oso ondo elkarratzen dugu bai jantzetan edo bai plazan eta bai hortik kanpora, eta orduen, ba, ba, bueno, aurtengoan be ilusioa azgoaz, eta apurtxu bet, ba, ba, bueno, ia txapel hori ikutzen duguen, ez? Ba, erabaki ginen lehenengo sailkatue, individualeko lehenengo sailkatue 10:00 askoateko, 2:00, 9:00, eta holan, ba, era orekatu beten geratuko zirela bikoteak, ez? Eta, ba, bikote oso oso handiek dauz, bikoteak, ba, bueno, Iker Bizentek momentu honetan favorito da beti, Mikel Larraina gabe ze esanik ez, eta, bueno, gero hor Otaino eta Mugertza beba dauz, Google be bai, eta ie bost bikote gauz, eta lau aipatu dudaz, beraz, favoritotasunak asko banatzen dira, ez? Guke maia nagusien 8 erdiko, 6-7 eta 4 inbiko imar duguz, eta promozio maiakoen kasuen, ba, lan erdi, ez? Eta, bueno, ea bizkaitarren alde joaten den. Urten behintzat lehenengo aldiz be, neskak animo biakuz, neskan bikotekako txapelketa begongo da, eta bueno, askontzako lehendabiziko plaza edo bigarrena izango da, eta hauren gandik be, ba, eskerrak emotea, ez, pauso hori emotera ausartzea, eta hemendik aurrera be, bide barriek eraikitzea, eta apurke, ba, berdintasun hori be, ba, herrikiroleko plazetan ikustea, ez.